Behar dugun, da gu denak obedituko diogu. Hala dagokiulako. Hartuko dut tarte bat baita ere Juliaren ibilbidea kontatzeko, hala adostu dugu nik hartzea aurkezpenerako tartean minutu batzuk, horrela gero berak ez dituelako kontatu behar, bere gogoeten tartean, ibilerak eta zapaldu dituen lekuak. Orduan hasiko naiz esaten Julia Marin Arteaga Donostian bizi den lasartearra dala, antzerki itzultzaile eta irakasle autonomoa, eta ahozkotasunean, berak esana, eskarmentuak zaildua. Martuteneko itzultzaile eskolan egin zituen letra ikasketak, eta harrezkero idatzizko eta ahozko komunikazio teknikak jorratzen eta esperimentatzen jardun du 30 urtez. Ahoskerari 85ean ekin zion, halabeharrez, tokatu zitzaiolako Klaus Mann idazlearen novelan oinarritutako Mefisto antzezlanarekin lana egitea. Nazismoaren inguruan hausnarketa politiko sakona egiten zuen, 2 ordu eta erdiko muntaia erraldoia izan zan, Gipuzkoako Foru Aldundiak ekoiztua, antzerki konpainiek gaur egun amestu ere egite ez duten, baliabide eta anbizioarekin. Bi zeregin izan zituen hartan, lehena testua esateko moduan berridaztea eta bigarrena aktorei laguntzea testuaren ahoskeran, 20 laguneko taldean denetik baitzegoen, tartean euskara existitzen zenik ere ez zekien paristar emakume beltz bat. Intuizioak gidaturik eta metodorik ezean, gehien bat imitazioa baliatuz, honik atera omen zan ataka gaitz hartatik, baina ahoskeraren eta esatezko testuen arra barru-barruan, erne omen zitzaion esperientzia hura eta gero. Geroxeago, 2000garren urtean, Donostiako arte eszenikoen tailerrarekin topo egin zuen eta 14 urte eman zituen testu interpretazioa euskaraz ikasgaia programatzen eta jorratzen ikastaldiak dituen 3 mailetan. Ikerketa empiriko horren fruitu da testu idatzien ahoskeran trebatzeko lan metodo bat, esatearen ederra izena duna eta gaur aletuko diguna. Gerora metodoa hezurmamitzen jarraitu du, itzultzaile eta zuzendari laguntzaile gisa parte hartu duen 70 antzezlanetan, 4 telesailetan eta 6 filmetan. Laborategi lanarekin aldi berean ezin konta hala ikastaro diseinatu eta eman ditu irakurketaz eta ahozko komunikazioaz oro har irakasleei eta arlo guztietako komunikatzaileei zuzendua. Eta 2018tik Euskaltzaindiaren ahoskera batzordearekin dabil, euskaraz ahoskatzen ikasi eta irakasteko ikastaroa ematen, Euskal Herriko hiriburuetan barrena. Elkarlan hori Lourdes Oñederraren konpainiaekin batez ere oso lagungarri gertatzen ai omen zaio bere intuizioak findu eta oinarri teorikoz jazteko. Eta gaurkoan, hauek ere bere hitzak dira, pozik eta esker onez omen dator guregana, bere ibilbide oparoan balantzea egin eta bazterretan entzun eta ikusitakoan inguruko gogoeta partekatzera. Ez dut testua landu, nola irakurtzea nahoz, eta errespetua jartze du, orduan, geroko ariketa praktikoan, sentitze baduzue lasai, normala da, errespetu hau, baino asko lagunduko digu, zurea da hitza. Bai, esker onez nator, bai, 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 zio. Esker onez nator, ahoskotasunaren inguruan gogoeta saio potente hau antolatzeagatik importantea da eta. Hor ikusten duzue, aurrena, fotokopiak jaso dituzue? Saio arraroa izango da, ze normalean, Euskaltzaindiarekin eta nabilenean 3 orduko saioak izaten dira, eta hasieran hartzen dut, lehen zatia, erremintak, lanabesak eta emateko, eta gero praktikan, testuekin praktika egiten dugu, eta lanabes horiek aplikatzen ditugu testuetan. Hemen helburua danez gogoeta egitea, lehendabiziko zatia horretarako aprobetxatuko dut, baina gero praktika egin beharko dugu lanabesi gabe gaudela, eta arraro xamarra da hori. Orduan ez dakit, inprobisatu egingo dut. Barruak zer esaten didan. Baina bai, iruditzen zitzaidan, ze lehenagotik ere badago nahiko material argitaratua, hitzaldia, bideoetan, artikuluak eta badaude. Eta hari mutur batzuk aipatu baino ez ditut egingo, eta orduan horregatik fotokopietan jarri dizuet lehendabiziko orrialdean bibliografia pixka bat, gogoa izan ezkero, tira egin diezaiozuen, interesatzen zaizuen muturrari edo. Lehen orrian daukazue bibliografia, gero ez galduta ibiltzeko gero, ez, hitz egin ahala erreferentzia egingo diet fotokopiei. Gero, jarri dizkizuet hemen, hola gogoeta gai mardulenak edo, nik irakurri egingo ditudanak, hemen dauzkazue ez ibili behar izateko apunteak eta hartzen. Hemen, bi aldetatik dauta. Bale. Orduan, bat zenbakia duen orrian bibliografia. Gero, 2 eta 3 gogoeta, hitz egingo dugu prosodia zer den, hurrena ahoskeraren normalizazio prozesua nola egiten ari garen, Euskaltzaindia zertan dabilen eta abar, eta gero naturaltasunari buruz, Kikek ere atera du gaia eta iruditzen zait komeni dala horretaz hitz egitea pixka bat. Gero daukazu esatearen ederra, aipatu dugun metodoaren nondik norakoa, kontatuko dizuet nola lan egin dugun, da hola, eta adibide batzuk ekarri ditut, bideo batzuk eta hola ikusi dezazuen metodo hau aplikatuta noraino iritsi gaitezken. Eta gero ja praktika testuak dauzkazue. Laugarren orrian, bosgarrenean dago bigarren testua bera, baina jarrita markak eta egin nahi baldin badituzue, partitura kontuak eta markatu nahi baldin badituzue. Eta gero, asti faltan ibiliko garen, ez, interesgarriena litzateke, nik irizpide batzuk emanda, partitura markatzeko gauza izatea zuek edo, baina hemen alderantziz egingo dugu. Ekarri ditut partiturak eginda, eta orduan lagunduko dizuet ulertzen. Gero praktika egiten dugunean. Baina hori esaten dizuet, niretzat ere esperimentua da. Orduan ikusiko dugu. Bai. Euskera esan indartzeko bidean doinuera oinarri. Bai? Doinuera. Eta Andoni Egañak 2007garren urtean idatzi zuen zutabetxo bat, doinukera titulua jarri ziona, eta irakurri egingo dizuet oso jo puntuan ematen duelako. Sarrera bat egiten du, New Yorken eta Massachusettsen ibili gara, plazer bidaian, bertsorik botatzeko edo hitzaldirik emateko konpromisoetatik urrun. Ernegazioa sortzen du, elkarrekin euskeraz ari, ingelesez zerbait eskatzen ahal du eta gazteleraz erantzuten dizutenean. Buruan pasatzen zaizu lehena da janzkeragatik ezagutu dutela zure jatorri penintsularra, edo taillajearengatik edo auskalo zergatik. Uste dut ordea janzkeratik edo illajetik harago doala arazoa, doinukeragatik sumatzen dute espainiarrak edo garela. Gure euskerazko egungo doinukerak auzokoarenetik asko du, eta horrek salatzen gaitu nonbait. Kanpokoen belarriek aisa sumatzen dutenaz, geu ez gara jabetu ere egin tamalez. Kanpoan genbiltzala bestera gertatzen zitzaigularik, hau da gazteleraz ari eta euskaldun ginela antzeman, harrotasun puntu bat sentitzen genuen. Euskaraz ari eta espainiartzat hartua izateak aldiz, min ematen du, eta zer pentsatu ere bai. Eta hori, horretaz pentsatzea da gauza. Orduan, esaten du, geu ez gara jabetu ere egin tamalez. Zeinek pentsatu du hemen inoiz honetaz? Zein jabetu da? Altxatu eskua. Gehiago, altuago? Ah, bueno. Kontzientzia badago. Pixkat. Eta zer pentsatu izan duzu? Ale, gaztelaniaz kantatzen dugula? Bai. Bale. Denok bai? Bueno, besoa altxatu duzuenak. Ikusteko, eh? Temperatura hartzeko. Bale. Ba aurrera. Prosodiari buruz hitz egiten ari da. Berak doinukera, gero Euskaltzaindiak forma batua doinuera da, orduan doinuera da prosodia. Eta prosodia da gai bat, hitz egitea azkenean da hitzak musikan jartzea. Batetik daude hitzak eta bestetik hitzak garraiatzeko edo dago oinarri melodiko bat, bai? Orduan, horri prosodia deitzen zaio hizkuntzalaritzan, ez? Eta prosodia da mintzoaren partitura, doinuera osatzen duten elementuen bilduma, fotokopian daukazu, eh? Hizkuntza bakoitzak berea dauka. Eta gauza arraro baldin bada ere, jatorrian ahoskera dago, aspaldiko kontuez ari naiz, eh? Ahoskera da lehena. Gero, normalizazio bidean sartzen danean hizkuntza bat, arraro baldin bada ere, normalizatzen dan lehendabiziko gauza idazkera da. Ondoren etorri baldin bazen, eta bazen ere, eta zea da oso ariketa artifiziala da. Idazkuntza, ez? Baina normalizazio prozesuetan aurrena idazkera normalizatzen da eta gero ahoskera. Orduan, hizkuntza bakoitzak berea dauka eta inguruan ditugun hizkuntza oso indartsuek, ez? Gaztelania eta frantsesa, gure kasuan, normalizazio prozesua ahoskerarena ere egina daukate. Bai? Horregatik, gertatzen zaigu kutsatze hori horregatik da hain erresa, ezta? Ari garelako sekulako ziurtasuna daukan bi ahots inguruan ditugula. Eta gurea normalizatu gabe dago, irizpiderik ez daukagu, ez dakigu oso ondo nola egin behar dan, eta kutsatzea oso erresa da. Gurean normalizazioari buruz normalizazioari buruz pentsatzen edo hitz egiten hasten garenean idatziarekin bakarrik lotzen dugu. Eta ahoskerari ez ikusiarena egin diogu bidean. Mutu utzi dugu hizkuntza. Mutu, claro, segitzen dugu hitz egiten, baina ez daukagu ahots potente bat, normalizatu bat, esango diguna guztioi nola, euskerak nola kantatzen duen, hori esan nahi dut esaten dudanean mutu utzi dugula hizkuntza. Musikaz gabetu eta paper bilakatu dugu. Oso irakaskuntza eta oso lotuta dago paperarekin, ezta? Eta normala da. Hizkuntza idatzia hain denbora gutxian eta holako gurea bezalako komunitate txiki batek egin duen esfortzua idatzia, normalizatzeko ikaragarria da. Eta alde horretatik oso harro egon beharra daukagu gure buruarekin. Eta seguruenik ezin genuen besterik egin. Kontzentratu beharra genuen idatzizkoan, eta ahozkoa gelditu zaigu hor, baina ni larritzen hasita nago. Ze hain egin diogu ez ikusiarena, azkenean ikusi ere ez dugu egiten. Eta pixkat, gaurkoak balio baldin badu esateko, hau ere egiteko daukagu, ez? Gainera, batu idatziak eremu eta behar berriak ekarri dizkigu administrazioa, irakaskuntza, ikerkuntza, komunikabideak, garai batean ez zeuden diskurtso motak, Kikek ere aipatu ditu holakoak, ez? Eta orduan, gai izan gara, diskurtso horiek guztiak jorratzeko paperean, baina gero ahotsa jartzeko orduan, ze askotan tokatzen zaigu hori, ez? Idatzita daukagu zerbait, defendatu beharra jende aurrean. Eta idatzirako ikasitako araua, gramatika, hitzak eta letrak hizketa bihurtu behar izan ditugu irizpiderik gabe. Eta ez dugu asmatu, hizkera naturalean, hizketa normalari garenean egiten duguna, ez dugu asmatu paperarekin lotzen. Oso hizkera diferentea baitira. Gauza bada zure lagunekin tabernan. Hor hizkera mota bat erabiltzen duzu, baina ja gauza formali buruz hitz egin behar duzunean, eta pentsamendu konplexuak, ez, adierazi behar dituzunean, ez dugu egin zubi hori, ez da erresa, egitea. Osea, kaleko hizkerak ez ditugu ekarri paperera. Eta gainera gertatzen zaigu gaur egungo ahozko jardunetako asko eta asko testu idatzian oinarriturik daudela. Nahiz paperik ez ikusi, zenbat bideo, zenbat, ez, antzezlan, zinea, denean, jende aurreko irakasleok ere, ez, diskurtso hor ikasita daukazue. Zein da ondorioa, horren ondorioa? Ba, pixkat noraezean ibiltzea, gabiltzan bezala. Eta euskara doinu berriak eta bitxiak hartu ditu, eta Euskaltzaindiaren ahoskera batzordea prosodia gaztea deitzen dio horri. Osea, gauza arraroak. Ez? Hasi ahots gora irakurtzen, ez duzu, hau zeinek hitz egiten du hola, ez? Arraro, ba, gauza arraroak. Ez naturalak, idatziari oso lotua daudenak, eta batez ere gaztelaniaren eta frantsesaren morroi direnak. Noski, ez baldin badakigu noraezean baldin bagabiltza, eta ez baldin badakigu nola kantatu, kopiatzen dugu konfiantza ematen digun, hizkuntza, aldameneko hizkuntzak duen hori, eta saiatzen gara gure hizkuntzan hori imitatzen. Baina hizkuntza bakoitzak bere prosodia propioa dauka, eta gaztelaniazkoak ez digu balio euskeraz aritzeko Ulertzen? Prosodia egiteko daukagu. Noski, ariketa artifizial bada, eta gutxieneko artifizialtasuna ezinbestekoa da. Berria delako, esan nahi dut hola, jendaurrean eta hitz egiten dugunean, ez? Berria da, ikasia, konbentzioz onartua, ba, adibidez, jotarekin nola ibiltzen gara, Kike, gu biok? Ba, saiatzen gara, baina hor gabiltza, iparraldekoak errearekin nola gabiltza. Ba, bakoitzak bere jandika badauka, ezta? Baina kontua da, esatea, ba, euskerazko prosodiak nola, nolakoa da. Eta bakoitzak daukan euskalki horretatik izango ditu bere zailtasunak, izango ditu aldeko kontuak ere, hori da, ez? Ez da, oso importantea da, prosodia ez da laborategian asmatutako doinu berri bat. Ze gero beida nondik gatozen, gatoz idatzia normalizatzetik eta dana egin dugu dekretuz. Ez? Akordatzen zarete, Euskaltzaindiaren arauak postaz nola jasotzen genituen etxean? Sobretxoak hilean behin edo, eta karpeta tzar batzuk izate, nola sartzen genituen karpetetan, hola urtetan ibili gara hola. Orduan, ahoskerarekin hori egin. Dekretuz ez dugu ahoskera aurrera aterako, ez? Eta orduan, daukagun, joera, barruan da laborategian, eta binga, arauak behar dira, arauak behar dira. Euskaltzaindiaren barrenean ere badira da disidenteak, ahoskera ere arauen bitartez normalizatu nahi dutenak. Bai? Baina ahoskera batzordea ez, orduan gero ikusiko dugu hori. Ez da, prosodia ez da laborategian asmatutako doinu berri bat, kontzientzia ariketa da. Nik 30 urte hauetan egin dudana da, entzun asko eta jabetze ariketa bat, ah, beida nola egiten dugun, eta hori ekarri ez teoriara, Osea, ekarri hortik asmatu irizpideak jendearekin lan egiteko, baina ez arauak eta irakatsita, bai? Kontzientzia ariketa oso importantea, eta gero oso importantea da aditu prosodia umetokian ikasten dela. Orduan, nere esperientzia da, euskaldunekin lan egiten dudanean, irizpide bakar batzuk emanda eta entrenamendu pixka batekin, barruan tekla bat sakatzea bezala dala, eta hori instalatu egiten dala. Azkenean da gidatzea bezala, ez? Gidatzen, ikasten hasi ginenean, zer zan hura, ez da? Embragea eta azeleragailua. Eta balaz, eta argiak, eta volantea, eta, ez? Gero, zea trafiko arauak eta ikasi behar ziren, ba, gauza bera da. Osea, ikasten dituzu zenbait gauza, baina gero hori dana mekanizatu egiten duzu. Eta gero ja gauza zara gidatzen ari zarela erretzeko eta musika jartzeko eta GPS-a jartzeko, eta, ez da? Ba, hau berdina da. Orduan, eduki konfiantza hori, ez? Barruan daukagula hori. Besterik da euskaldun euskerara hurbiltzen direnekin nola lan egin behar dan horiei beste tresna batzuk eman. Bueno, tresna berdina, baina diferente azalduta, ez da? Bale, ba, aurrera. Euskeraren normalizazio prozesua nola egiten ari garen, Euskaltzaindia zertan dabilen. EBAZ arauak ezagutzen dituzue? Zeinek ez ditu ezagutzen? Bale. EBAZ da euskera batuaren ahoskera zaindua. Zaindua. Alegia, maila formalean hitz egin behar dugunean, ba, holako hitzaldietan, politikariek, holakoetan, zera, informatiboetako langileek eta irratiko esatariek. Arau hau 1998an argitaratu zen, pentsa ja pasatu dira urte batzuk. Eta oraintxe aurten, eguneratu egin dituzte. Malgutu egin dituzte, erlatibizatu esan dezagun. Hor bibliografian daukazue. Bera, bibliografian dauzkazuen lehendabiziko 5 erreferentziak normalizazio prozesuari dagozkio. Lehenean dauzkazue EBAZ, araua bera. Gero, esan dizuet Euskaltzaindiaren barrenean ere disidenteak badaudela, ba, hau ahoskera liburua, arau emailea izan nahi zuen, eta orduan urteak eman zituzten negoziatzen, ahoskera batzordekoak, Andrés Alberdirekin, eta oso polita da liburua, ze dago asmo bat, hau hola eta hau hola eta hau hola, baina gero dago baina, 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 eta baina horiek guzti dira ahoskera batzordeko kideenak. Oso polita da, ikusten da oso garbi hor. Bi, baina akordatu idatzia normalizatzen hasi ginenean H-arekin nola ibili ginen. Ez? Gogorra izan zen hura. Ba, hemen berdin. Badirudi euskaldunok horrela egiten dugula aurrera, ez da? Behar dugula, ja. Ez? Bueno, balio badigu ondo dago, esan nahi dut. Bale, orduan, zer dio Euskaltzaindiak? Ba, ahoskera ezin dela idatzia bezala arautu. Ze batetik, arauetan, polita da, ze batetik daude arauak, bueno, txosten honek izango ditu 45 orri edo, dauka sarrera bat atarikoak deitzen dana, eta gero arauak. Eta atarikoetan, eta gero, artikuluak euskera gertakarian, asko idatzi dituzte, ahoskera batzordekoek, eta, hori da markoa, ze hori ere gertatzen da, arauak baditugunez, ba, ikastetxetan eta hola, ba, irakasten da, ez da, eta gauza horiek irakasten dira, baino araua, testuinguru baten barrenian ulertu behar da, marko baten barrenian. Eta orduan, markoa topatu dezakezue atarikoetan, irakurri atarikoak, oso argia dalako, eta gero artikuluak, bueno, nik uste dut hemen eman jarri dizkizuedan erreferentzietan markoa ikusteko, adina badaukazuela. Orduan, zer diote marko horretan? Ba, ahoskera ezin dela idatzia bezala arautu. Osea, ez dela arauak ikasi, arauak irakatsi, arauak ebaluatu. Ez. Zergatik ez? Ba, hizkera eta komatxo artean, haien hitzak dialako, hizkera estandarraren erabilera esparruak, alegia euskalkiak eta nola erabili behar diren esparru horiek finkatu aurretik arauak eman eta eskatzeak, ez lekarke ahoskeraren babesa, izozte eta heriotza baizik. Idatzia normalizatzen hasi ginenean, zenbat konplexu, atera duzu zuk ere hori, ezta? Zenbat konplexu. Ba, hemen imaginatu, hasten baldin bagara hori egiten ahoskerarekin. Ez? Ze hor euskalkian tabernan ari geala, hor libre sentitzen gara, ez? Hasten baldin bada baten batez ez, hau, hau gaizki, hau gaizki, hau gaizki, hau gaizki, heriotza dator. Arauen arriskua zein da, ba, hiztegi eta gramatiketatik ateratako hitz hilez betetako esaldi baldarrak ahoskatzea. Baldarrak ez biziak. Ahozko estandarrak zertarako balio behar diogu? Hiztun ororen erreferentzia tresna. Hizkuntzaren maila formaletan erabili beharko dena. Maila formaletan. Bai? Ebaz, ahoskera zaindua. Horregatik esaten du, bai, eta maila formala orduan, ze testuingurutan erabili behar da? Noiz? Eta euskalkia noiz erabili behar da? Horregatik esaten dute, argitu gabe euskalkiak noiz, formala noiz, informala noiz, alperrik gabiltzala honetan. Eta hori, behar dugu, hizkera formal bat, holakoetan, aritzeko balioko diguna, baina horrek ez du esan nahi, bestelako hizkerak ordezkatu behar dituenik horrek. Aldi berean behar ditugu, ez? Erregistro guztiak, hizkuntzak behar ditu erregistro guztiak eduki hor, ez? Eta ezin da bakarra izan. Eta hau iruditzen zait oso ideia polita. Hizkera maila formaletan erabili behar dugun, erreferentzia, baina kantatzeko modu diferenteak izan ditzake euskalkien arabera. Eta, badago hemen esaldi hau Lourdes Oñederrarena da, batua euskalkietan kantatzen ikasi beharko genuke. Polita litzake, ez da? Eta hori daukazue hirugarren erreferentzian bibliografian, Berrian egin zioten elkarrizketa eta titulua horixe du, batua euskalkietan kantatzen ikasi beharko genuke. Eskura duzue, ez da oso luzea, nik uste dut, inspiratzailea dela. Bale, ahozko estandarra behar dugu, baina behar dugu ahozko arduragabea ere. Orduan, eta Euskaltzaindiaren hitzak dira, tokian tokikoa bultzatu eta indartu. Ez ditzagun estandarra egiten ari garelako, ez ditzagun euskalkiak eta herriko hizkerak galdu. Zentzurik ez dauka euskalkiak nola ahoskatu behar diren arautzeak. Estandarra arautzeak, bai, baina herriko hizkerak arautzeak ez dauka bat ere zentzurik. Hizkera jasorik ez bada, ez da ahoskera arau baturik behar. Ez? Osea, maila formalak eraman gaitu, ekarri gaitu ona, ez da? Euskaltzaindiaren kezka handia da, nola, hau ezin baldin bada, ahoskera ezin baldin bada idatzia bezala arautu, nola arraio egin behar dugu. Eta orduan, haiek esaten dute irakaskuntzaren egitekoa dela hori, funtsezkoa dela irakasleen esku hartzea. Eta nola, zer egin behar du irakasle batek? Ba, ikasi, aurrena ikasi, eta gero irakatsi, eta zein dira, ikasi eta irakatsi beharrekoak? Prosodia eta hizkera mailak. Bai? Hizkera mailetan oraindik oso hasi gabe. Nik esango nuke, eta hau hasieran jarrita neukan hemen, baina gero kendu egin nuen, ez luzatzeko, luzatzeko beldurra nuelako. Ikastolen elkarteak egin zuen lan bat Euskaltzaindiarekin elkarlanean, Mikel Barrios ibili zen, tartean, eta titulua da, hainbat orientabide erregistroen trataeraz. Eta adibidez, liburuxka bat da, oso interesgarria. Nik esango nuke horretaz daukagun lanik serioena dela. Eta, badago kuadro bat, hola erdialdean, esplikatzen duena Ze hori gaur egun, ahoskera, adibidez, jaurlaritzarentzako eskolak transmititu behar duen eredua da formala. Ta nik esaten dudana da, baino eskolan egoera asko daude, beti formalean hitz egin behar diozu, beti euskaltegietan berdin. Formalean hitz egin behar diozu beti, ba, ez dakit azalpenak eta ematen ari baldin bazara, bai, eta umea ari baldin bada azalpen batzuk ematen ere bai. Baina pasilloetan, o mina hartu dunean, o komunera eraman duzu, ez dakit, jolastokian, nik uste dut denerako tokia daukagula irakaskuntzan ere, eta kaleko egoera kontuan hartuta are gehiago. Eskola dala hori dana zaindu behar duena, ezta? Eta liburu horretan egiten dute proposamen bat, gainera, Ikastolen Federazioa ibili zen ikastolaz ikastola liburu horren gainean gogoeta egiten. Ez dakit inori tokatu zaion, ez. Erregistroen trataeraz. Bale. Ba, hori da. Eta orduan gero aholku, ez, ari ginen hori ikasi eta irakatsi beharrekoa zer da, prosodia eta hizkera mailak, eta orduan egitekoa da, jabetu eta jabearazi esaldiaren melodiaz, kantatzen irakatsi, ikasi eta irakatsi kantatzen, eta arauak hor txertatu. Ez oinarritu arauetan, oinarritu prosodian, kantuan, eta arauak oso gutxi dira, arauak dira letra kontu batzuk. Eta prosodia askoz ere zabalagoa da, dauka zerikusia melodiarekin eta erritmoarekin. Gero pixka bat hitz egingo dizuet honetaz, bai? Ez irakatsi hizka, ze ez diogu ikasleari kantatzen irakasten, baino gero paperetik ikasten ditu euskaltegietan adibidez, ez? Paperetik ikasten ditu hitz berriak, eta musikarik ez baldin badauka, nola kantatuko ditu? Ulertzen duzue? Osea, ari gara, papera saltzen. Orduan, nik esaten dudana da, irakatsi jozu kantatzen, eta gero hitza, kanta horren, melodia horrenkin batera edo, ez? Ikasiko du. Horregatik esaten du, ez irakatsi hizka baizik eta esaldiak eta testuak kantaraziz. Bai? Bale, eta gero Euskaltzaindiak esaten du, eta bai, eta nola egiten dugu hau? Haiek bidea oso garbi ikusten zuten, baina nola egin, eta beti esaten dute ahozko arteak abiapuntua hartuta. Bertsolaritza, kantaritza, ipuin kontalaritza eta antzerkigintza. Eta ni horregatik, nik idatzi nituen montaje bat egin genuen aspaldian, eta idatzi nituen artikulu batzuk euskalkiak lantzen nituelako pertsonaiak eraikitzeko orduan, eta Lourdes Oñederrak ikusi, eta baina zuk egina daukazu, eta hor hasi ginen, elkarlanean, bai? Bale. A ber, ordua. Oh. Bale, merkealdiak. Hau ez. Bale, naturaltasunari buruz hitz egingo dugu. Hau salto, bai. Hau ere bai. Hau. Bueno, igual aurrekoa jarri, bai. Hau nere gogoeta, eh? Bueno, Stanislavskik esaten du aktore batek bere hizkuntzaren xehetasunik txikiena ezagutu beharko lukeela. Zertarako balio dio emozioekin lan sakona egiteak, gero emozio horiek adierazteko hizkera eskasa erabiltzen baldin badu. Eta hori egoera askotan, bai? Ta orduan, nik esaten dut, euskara ez al da glamurosoa? Limusinak, alfonbra gorria, fotokola, eszenografia, fokuak, mugimenduak, markak, musika, jantziak, takoia, gorbata, bitxiak, osagarriak, orrazkera, makillajea, manikura. Eskuan gidoilari batek idatzitako txarteltxo bana esaldi bakar batzuk ahots gora defendatzeko, eta zer eta emaitza patuaren esku utzi naturaltasunaren izenean. Noren egitekoa da euskararen kalitatea zaintzea? Zinemaldiari buruz ari naiz, osea, ikusten baldin baduzue, osea, baten bat egon da alfombra gorria jartzen eta fotokola montatzen eta, osea, danean ofizioa dago. Hitzean ez, inor ez. Eta orduan uzten da, ba, aktorearen esku, eta aktoreak esaten du, ba, ez dut entsaiatuko ze horrela naturalago ateako zait. Emaitza, ba, hori. Orduan, naturaltasunaren izenean egiten ditugu gauza horiek, ez? Eta esaten du, naturaltasuna ez da erosotasuna. Definizioa naturala, izadiak sortua berezkoa, itxurakeriarik edo alferrikako zailtasunik gabea. Izadiaren ezaugarriak imitatzea lortzen duena. Osea, naturala da, hola zerutik eroria balitz bezala, ez ze polita, ez? Hori da, ez, naturala. Artifiziala da gizakiak egina, ez izadiak sortua, berezkoa ez dena, ez naturala, faltsua. Eta erosoa da zailtasunik ez duena, erresa, lasaia, oztopo edo buruhausterik gabe egin edo erabil daitekeena. Alegia daukazun horrekin egiteko modukoa dana, landu gabe, eroso, lanik egin gabe. Naturaltasuna da arte guztietan erabiltzen den kontzeptua. Gurean, papera tartean dela artifizio asko behar izaten dira hizketa librean ahotik hain erraz ateratzen zaiguna imitatzeko. Ez da gauza berehalakoa, kriston lana egin behar da. Testu interpretazioa berez ariketa ezin artifizialagoa da. Teknika bat ikasi behar duzu, gidatzen ikastea bezala, berdin-berdina. Teknika eta naturaltasuna hasierako urratsetan bateraezinak dira. Errepikaren poderioz teknika hurbilduko da naturaltasunera esfortzua desagertu eta plazera handitzen den neurrian. Baina horretarako lan mordoa egin behar da. Horretara iristeko ekimena eta talentua ez dira aski. Entrenamendua behar da, lana gogotik egin eta geruzaka, oain honi begiratuko diogu, beste buelta hontan honi begiratuko diogu, beste buelta hontan honi, eta errepika ugari. Ondorioz, hasierako zurruntasuna desagertzen joaten da eta biziaren distira agertzen. Gure egitekoan, testuak lantzeko orduan, zer da naturala, benetakoa, egiazkoa, ez itxurakeria. Erraza, itxuraz, erraza, bizia, ederra, dotorea, harmonioatsua, kontrolatua, sinesgarria, ahozkoa, ez paperezkoa, eta ez dadila antzeman irakurtzen ari zarela. Itxura eman behar duzu, hizketan inprobisatzen ari zarela. Hori da publikoak sentitu behar duena. Bai? Bale. Orduan, esatearen ederra, ba, hemen bi da, aurrekoetan, esaten nuen, zera guztietan, arte guztietan naturaltasuna aipatzen dala, ez da? Eta jarrita neukan bideo bat, hau, Lucía Lakarrarena, ze dotorea dan, ez? Ematen du, fua, hegan egiten duela. Baina, begira, nolako entrenamenduak egiten dituen. Igual jarri hau entrenamendua, etxean. Pandemian. De la mano de esos ángeles de la guarda que van vestidos de blanco, que son los sanitarios. Y por esas personas es por las que nosotros tenemos que estar agradecidos. Como están los sanitarios, las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, las fuerzas armadas, los transportistas, los agricultores. Ba guk ere halaxe. Natural. <laughs> Hori da, natural, jode, natural. Baina gero ikusten zu, ah, ez esaten zu, jode, tipa hau. Baina hori da. Iruditzen zait oso irudi indartsua dela. Ba, gogoratu honetaz, hola, jendaurrean tokatzen zaizunean zerbait itia. Bueno, ba, hau da metodoa. Orduan, batetik dago prosodia eta gero interpretazioa. Prosodia esan dugu, doinua, eta hori mahailana da. Eta orduan, lehendabiziko urrats horretan, bueno, bi urrats daude,. Batetik Euskaltzaindiaren arauak eta gero partitura kontuak, eta partitura dira doinua eta erritmoa, eta gero emango dizkizuet arrasto batzuk. Eta hau izango litzateke kantatzen ikastea. Lehen bi urrats hauetan Euskaltzaindia markatutako bidetik esan dezagun. Baturako alegia. Estandarra. Bale, eta gero ja sartuko ginateke interpretazio kontuetan. Orduan, interpretazioan bi urrats. Ze gerta daiteke lehendabiziko bi urratsetan, hau da, hartzen duzu testu bat, dizu, bale, lehendabiziko buelta partitura. A ber, etena non egin behar dan, gezia gora, gezia behera, bai, markatu, partitura markatu, sintaxiak nola eragiten dion, hori dana lokalizatu, markak egin, bale, eta irakurri ahots gora. Eta gerta daiteke gauza izatea primeran kantatzeko piperrik ulertu gabe. Testua ulertu gabe. Ulertzen duzu hori? Hori komunikatzaile askok egiten dute, eh? Irratian eta, sekulako, ba, de astirik ez daukat, bla, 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 bla. Ze esan dut? Eta ze horrek ez baduzu ulertzen, esango didazu. Etxean, sukaldean ari danak ze ulertuko du, ez? Bale, orduan, hurrengo urratsa izango litzateke ulertzea, hau da, testua aztertzea, mezuaz jabetu, komunikazioa ziurtatzeko. Eta hor testu azterketa egin beharra dago, ba, egiturari tankera hartu, hitz gakoak markatu, pertsonaiak identifikatu, ze intentzio dauzkaten, ze helburu komunikatibo, eta abar. Orduan, lehena da kantatu, bigarrena, hirugarren urratsa hau da kontatu, bai? Eta azkenekoa ja da altxatu, hau da, eszenatokira eraman, eta bi dimentsiotan genuena, papera, bihurtu hiru dimentsioko, gorpuztu, pertsonaiak eta espazioa erabilita, eta abar. Orduan, honek, nik erabiltzen dut hau, testuak, prestatzeko orduan, jendeari laguntzeko, baina aldamenean jarri dizuet, formazio ibilbide bat dalako, osea, moduluak, ez? Egin dezakezu lehendabiziko urratsean ahots gorako irakurketa egin ikasleekin eta bakarrik irakatsi kantatzen. Bigarren modulua irakurketa dramatizatua eta orduan ja sartzen zara hirugarren puntuko kontutxoekin. Eta hurrengoa da antzeztea. Testua buruz ikasi, espazioan, pertsonaiak eraikita, eta abar. Eta azken, urratsa izango litzateke oratoria. Eta <clears throat> eskoletan eta euskaltegietan ikasleak jartzen ditugu hitzaldiak egiten lehendabiziko momentutik. Esaten diogunean, Tori, gai hau, hitz egin. Pentsa ze eskatzen ari garen. Sekula pentsatu ez duen gai bat, ez? Egin behar du pentsatu, ideiak okurritu behar zaizkio, ideiak antolatu, kriston lana da hori. Eta gero gainera, ez daki kantatzen, eta horri ahotsa jarri behar dio euskara ikasten ari dan batek. Hori eskatzea da eskandalagarria. Orduan, nik esaten dudana da, erakutsi jozu kantatzen, gero erakutsi jozu kontzientzia jartzen, egituran eta testu egituran eta hitz klabeetan, eta bide batez ikasten ari da idazten. Metodo honen bitartez ikasi daiteke euskeraz gramatikari buruz tutik esan gabe. Kontua da, irakasleak garbi eduki behar duela ze eduki, irakatsi nahi dizkien umeei o euskaltegietako ikasleei edo, eta aukeratu testuak, testu egokiak, baina aukeratu daitezke testuak batuan, aukeratu daitezke euskalki formalean, euskalki informalean, osea, hemen sekulako, aukera dago lanerako. Eta gero laugarrenean, naturaltasuna ze importantea den hitza, jestea, ez da? Gorputzera, inplikazio osoa edukitzeko, ez? Eta orduan hor pasatzen dana da, euskeraz ez dakien batek ere testu bat buruz ikasten duenean eta antzezten duenean, gelditzen zaio ez bakarrik gelditzen zaizkio hitzak buruan, gelditzen zaio testua gorputzean grabatuta. Eta gero tabernan ari zarenean adibidez, pote bat hartzen, halako batean esaldi ponpoxo bat ateratzen dizu buruz ikasita daukana, eta egoera era primeran datorrena. Bai? Osea, ikasteko oso modu diferentia da. Eta nik uste dut askoz efikazagoa dala. Ba, hori, eta ekarri dizkizuet adibide batzuk ikusteko, lehena da, esan du, aurkezpena egin duenean, Aritzek esan du, Aritz? Bai, Aritz. Arkaitz etorri zait. TAEN, Donostiako Arte Eszenikoen tailerrean, 3 maila. Eta orduan, hau da, Vanessa izeneko neska bat, Argentinatik etorri zana, Espainiara, arte eszenikoak ikastera, eta Donostian erori zen. Beak ez zekien ez euskerarekin topo egingo zunik, ez ezer. Gero Bartzelonara joan zan. 2 urte egin zituen gurekin, eta joan zan Bartzelonara. Osea, bea zetorren Espainiara, ikastera, eta Euskal Herrian erori. Eta orduan, hau da lehendabiziko eskola egunean lehen mailan egin genuen grabazio hau. Hoi, denekin egiten dut, eh? Antonio, nekazaria, gaztetan txirrindulari bezala ibili eta hainbat sari irabazitakoa, eta 30 urte inguru zituenean nerbioek burua jaso, berak esaten zuen bezala, eta hizketan etengabe aritzeko joera hartu zuena. Aldian behin norbaitek emandako hizpideari lotu eta orduak eta orduak pasatzen zituen isildu gabe. Zoriontsu edo erdi zoriontsu bizi izan zen harik eta bere senitartekoek herriko sendagilearen gomendioz, elektroxokez baliatzen zen tratamendu psikiatrikoa pasarazi zioten arte. Berak zer egiten du? Ez dakit ze hizkuntza den ere. Egiten du letrak identifikatu eta jartzen dio beak barruan daukan, ez? Gazteleraren doinua jartzen dio. Euskaltegietan kontrakorik esaten ez baldin baduzue, ikasleak horixe egingo du. Daukan doinua, eta gaur egun, hola, kanpotik etorritako jende asko daukazue, bakoitzak bere doinua jarriko dio, kontrakorik irakasten ez dugun bitartean. Bai? Bueno, eta hurrengoa da bideo bat, Antonio. Egin genuena, osea, audioa da lehen eskola egunekoa lehen mailan, eta beste hau da bigarren mailan erdi aldean. Baina kontuan hartu behar duzue, ez nintzala ibiltzen berarekin bakarrik. Talde batean zebilela, 8 bat lagun ziren, eta han denetik zegoen. Azkoitiar bat bazan, usurbildar bat, Vanessa, mexikar bat zeon, eta taldean lan egiten genuen. Eta helburua ez zen euskara irakastea, baizik eta engainatzea. Hori baita antzerkian egiten duguna, itxura egitea, bai? Gurasoek ate itxi bezain pronto, Mikelek liburua bloka eta arkatza baztertu zituen, eta lohiari begira jarri zen. Halako batean, 7:10 zirela, kris, kras, soinu bat entzun zuen. Mikel, ikaratuta, gurpilaren atzetik ezkutatu zen. Bere belaunak dingilindangalan bata bestearen kontra zebiltzan. Kris, kras, berriro soinu hura. Lapurrak etxean ote? Mikelek ez zekien zer egin. Edo hor jarraitu, edo bere plana bertan behera utzi eta tximista bezain azkar kalera atera. Kukuaren misterioa argitu gabe utziaz. Baina alde batetik, beldurrarengatik mugitu ezinik zegoelako. Eta beste aldetik, bere jakin-mina oso handia zelako. Hor, gortinaren atzetik geratzea erabaki zuen. Kris, kras, berriro ere soinu hura entzun zen. Eta bat-batean, erlojuaren atea ireki zen. Eta Mikelen begi bistan, egurrezko kukua ateratzen hasi zen. Ba hori. Eta ez da lan handia egin behar, eh? Ez da lan handia egin behar. Erresa da, ausardia behar da. Gogoa, aurrena sinistu. Honek funtzionatu dezakela. Eta orain kontatuko dizuet beste esperimentu bat, eredu inspiratzailea delako, Haurtzaro ikastola, Oiartzungoa. Hauek hasi ziren, a ber, urteak, ba igual, 2010ean edo egin zuten, ikastolen federazioarekin erregistroen trataeraren inguruko gogoeta saio batzuk egin zituzten, eta orduan erabaki zuten ahots gorako irakurketa landu nahi zutela. Eta deitu egin zidaten urte batzuk geroago. Ni ibili nintzen haiekin lanean 2013tik 17ra, 4 urte. Egin genuen esatearen ederra formazio guztia. Esatearen ederrarena, hori. Egin genuen, klaustro osoarekin, 49 irakasle ziren, taldeka, Guztira 4 urtean 150 ordu sartu genituen. Egin genuen lehendabiziko moduluan, kantatze kontuak, kantatzen ikasi zuten. Gero egin genuen irakurketa dramatizatua, eta hirugarren urtean egin genuen antzerkia. Eta orduan Maite Arreserekin ibili nintzen, aktore eta ipuin kontalaria. Lehendabiziko modulua egiten ari zirela, konturatu ziren, bueno, erabaki zuten, hau izan zitekeela ikasleekin komunikazioa lantzeko oso bide polita, eta erabaki zuten ordu erdi bat astean eskaintzea ahots gorako irakurketari. Ordu erdi bat astean. Aurrera segitu genuen, bigarren urtean erabaki zuten ez uztea. Ze neri beti gertatzen zait ikastaroetan eta arlo guzti askotan ibili naiz eta, balorazioa egiteko ordua etortzen danean jendeari esaten diot, zuk ikasi duzunarekin gai ikusten duzu zure burua hau aplikatzeko ikasleekin? Ez, ez, ni nola aplikatuko dut. Orduan, nik ateratzen dudan konklusioa eta hauen esperientzia ikusita ezin dala, osea, jendea formatu egin behar da, baina ezin da norbanakoaren esku utzi aplikazioa, planak behar ditugu, garai batean egiten genituen bezala, planak. Eta orduan, bigarren urtean, erabaki zuten, plana egingo zutela, ikasgaia programatu egingo zutela, irakurzaletasunarekin ez zekiten zer egin, eskola askotan ez dakiztuten bezala, eta orduan egin zuten hau lotu irakurzaletasuna bultzatzeko planarekin, eta ikastolako hizkuntz proiektuan txertatu zuten. Han geratu zen hau, eta zer da, eta 9 urte, pasata gero, justu aurten liburuaren egunean bideo honekin topo egin nuen. Bibliografian duzue, da 7. erreferentzia. Irakurtzea plazer iturri. Ordu erdiko, iraupena du. Eta oso irakasle jendearentzako nik uste dut animatzeko modukoa dela. Ta ikusiko dugu zatitxo bat, ikusi dezazuen, ze egin dute, sekulako obra egin ikastolan, liburutegiz josita daukate zentro osoa, gero sakralizatu egiten dute irakurtzearen beraren alfonbratxoa eta kandela eta, osea, gauza asko dira. Artearen sakralizazioa oso importantea da jendea motibatzeko, bai? Bai, eta ikusiko dugu zatitxo bat. Ibiltari diana, eta bueno, bi proiektu bat ditugu berri xamarrak dianak, oraingo lantalde hontatikan martxan jarri ditugunak argizkiak proiektu berri horrekin lotuta, bada motxila ibiltaria, goizeko txoko, bueno, tarte polit hortan edo, ikusi dugu pixkat, ez? Ikasle bakoitzak eramaten du, aste betez etxean eukitzen du, eta hor dituzte, poesia liburu bat, komiki bat, album bat, hitzik gabeko liburu bat, beste ipuin bat, eta ezagutza liburu bat, 6 liburu, eta kuaderno bat, gero nahi dunak, eguneroko baten moduan hor idazten juteko, ze hurrengo ikasliek ere, irakurtzen dituzte, ez, aurrekoen gomendioak eta. Bueno, Eki, eta ze moduz dihu? Motxila ibiltaria. Oso ondo, liburu interesanteekin. Bai, poesia irakurtzen hasi zinen? Eta irakurriko diguzu poema bat? Bale. Zuk aukeratu zu. Ba, nahi zunean. Txi, ibai hori bat daukat barruan, handitzen dena nahi duen orduan. Txi, ibai horia, marea gora ur astunaren murmurioa. Txi, ibai horia urez gainezka maskuriari ez gehiago eska. Txi, za, zabaltzen diodanean atea haze zelako bakea. Edo, Ba, hori, haiek erabaki zutenean programatzea eta hizkuntz proiektuan txertatzea eta esaten zuten haien helburua zala, umeak eta gazteak mundurako prestatzea. Eta orduan, mutiko honi, eta ez da, esan nahi dut, denek egiten dutela, ez? Horrelako praktikak egiten dituztela. Zuk uste duzue honek arazorik izango duela aktore izan nahi baldin badu, politikari izatea egokitzen baldin bazaio, herriko alkate, hitzaren kontu hori, komunikazioaren kontu hori konponduta dauka mutiko honek. Ezta? Eta jolasaren bitartez, inork ez dio esan, ez, ez, ez. Barru-barruan geratu zaio, ez? Ba, hori da. Orduan hori, bukatzeko zati hau, bidea egon badago. Batu idatzia hori ez dizue jarri hor. Batu idatzia estandarizatze bidean nolako ahalegina egin dugu eta egiten ari gara azken 58 urtean. Mitxelenaren Arantzazuko txostena 1978koa. 58 urte. Miresgarria, hau lehen esan dizuet, ez? Nola jasotzen genituen arauak eta. Ahoskeraren normalizazioa ere ariketa kolektiboa da, edo ez da izango. Esan dizue, formazio asko jasota ere, ez badugu zerbait artikulatzen, eta ahots sendorik ez duen hizkuntza hiltzera kondenaturik dago, latina bezalaxe. Latinak sekulako indarra du, gauza askotarako, ez, zientziarako eta etimologia, eta, ez, hizkuntza bizi-bizia da, baina hilda dago, inor hiztunik ez daukalako. Ba, arrisku hori daukagu. Jo, bazen hizkuntza txiki bat oso polita, eta ikerlanak eta egingo ditugu, baina hau ba. Kontseiluaren erronka bestetik 300.000 hiztun berri 10 urtean, erabilera langa 20%-an, igotzea, oso ondo, eta gainera behar ditugu, horrelako ia espabilatzen garen, baina nere galdera da, estrategiarik, gidaritzarik, nola egin behar dugu hau? Nik uste dut, sekretua dala foku aldaketa egitea, Kikek ere aipatu du, egin behar dugula, Orain arte aritu gara idatzia, gramatika, tituluak, diziplina, horretan katramilatuta gabiltza. Egin behar dugula foku aldaketa eta idatzia zena ahozkoa, hasi ahozkoa lantzen, praktika, entrenamendua, sormena, jolasa. Eta bakarrik lortuko dugu 300.000 hiztun gehiago horiek jendea maitemintzen baldin badugu. Eta orain arte erakutsi diogu eta irakatsi diogu euskeraren parterik lehorrena, inori gustatzen ez zaiona. Zergatik gaude gu maiteminduta euskerarekin? Arauengatik. Eta hori ari gara jendeari oparitzen? Ez? Orduan, euskeraren alderik funtsezkoena eta maitagarriena garatzear daukagu. Eta nere galdera da, prest gaude, sasoiko gaude, o nekatuta gaude ja. Erreta. Sasoiko gaude ekiteko o ez. Eta orduan nik uste dut batetik formazioa behar dela, planak diseinatu behar direla, eta lanak banatu eta ardurak banatu. Ez utzi norbanakoaren esku erabakitzea ikasleekin ze nolako ariketak egin behar dituen, eta behar dugu mugimendu handiago bat. Orain, zeinek heldu behar dion honi? Ideiarik ez daukat. Nere konpromisoa da, ni oraintxe nabil, etxean trebatze saioak egiten bakarka, o etxean o online. Ba, jendea etortzen da testuak prestatu behar dituenean, eta horrela, ba, aktoreak edo, bueno, bestelakoak, komunikatzaileak. Eta gero formazioa 4-5 laguneko taldeekin online ibiltzen naiz. Ta hori da nere konpromisoa eta nik momentu hontan eskaini dezakedana. Inor gogorik baldin badu, hor daukazue emaila. Pentsatuko dugu zer egin daitekeen. Eta hauxe da, gogoeta saioa. Bai. Bale, orain praktika. Eta hemen tramankuluak montatu behar ditugu. 5 minutu.